Baina gauza, ez zen orbukatu. Ez ziren bos minutu igaroko gizon bat joan baitzitzaion ondora. Aurkia liberal zegoen. Neskak baietxe egin zuen buruarekin, larri. Aldi berean nire ondoan ere gizon bat eseri zen, erte Europarra. Behin abioiak aire hartuta, aldizkari batzuk atera zituen artean zuen zorrotik nire ondoko gizonak. Modako aldizkariak ziren, aldizkaria zabaldu eta horriak apurtu egiten zituen. Indaran gainera hori egin zuen egaldi osoan zehar. Aldizkarietako horri aldeak atera eta atera, Horriok oksimurtu ok eta bota egiten zituen zorro barrura. Oso era violentoan. Ezin izan ez, nuen lorik ere egin. Pentsatuz gizonar, kaldizkarik horri aldea ateratzen zuen indarberarekin aterako zidala lepoa. Neskaren ondoko gizona, aldiz, esen izildu egaldi osoan. Galderak egiten zizkion neskari eta aurak ortejatu nahian zebilera zirudien. Neskak ez zion jaramon ondirik egin. Halako batean, aulki artetik begiratu zidan. Esan ez bezala aukera txarra egin zuela. Urase izan zen gure arteko bigarren begirada eta azkena. Trasteak hartu eta egazkinaren aurreko aldera joan zen neska.